esan dugu bilera hau, eskatu genuela duela igual 2 hilabete edo, manifa egin ondoren, oso eskatuta geundela hemen Donostian, puntos de atención continua gertatzen zen, eskatu genuen bilera bat, ez ikuten ematen, eta duela aste bat edo 10 egun, jungien Gasteizera, a los servicios centrales. Hor eskatu genuen eta jundenaren astean, deitu zigutenaz, para tener la bilera hoy. Eta egon gera biekin. Bueno, 4 lagun sartu gera, eta, bueno, pixka errepasoa ez da beraien arazoa ez da. Osa, aspalditi datorren arazoa, hori garbi gelditu da denentzako. Urteak kosta zaie onartzea arazo bat zegoela, badira urte batzu, Sagardui bere bukaeran ja onartu zuen osaketak arazoa zaukala, eta batez ere elkarrizketa zentratu da EAG edo PAK zerbitzuan dagoen. Beraiek esan zuten elkarrizketa batean duela 15 egun 75% kubrituta dagoela, eta orain hobetzen ari dela. Hobetzen ari dela, zede bolondesakin kubritzen dute, eta bate daki, bilare eukiko duten bolondez bat, edo ez duten eukiko, edo bat gaixotuko da, esan ere, guretzako hori partxeak dira. Zerbitzua ez dago kubrituta, eta hori, bueno, beraiek egiten dute, alegin guztiek egiten dituzte, guretzako ez da nahikoa. Badakigu jakina da, grebatan minimoa beti dela, medikoa, erizaina eta administratibo bat, eta urgentzitako zerbitzu batean hori ez da betetzen, eta guretzako hori larria da. Orduan, ikusi dugu, betikoa da mediko falta dagoela, badakigu alegintzen direla hortan, bota dizkigu idea batzu nola erakarri mediku gehiago. Ze medikoa badaude, onzen txostenean jartzen duen bezala mediku falta Espainia mailan. Euskal Herrian, baina Espainia maila, estatu mailan mediku faltaik ez dago, baina daude gaizki distribuitutak. Igual da eskaintza txarra iten dutelako, bate dakigu ez geha hortan sartuko. Baina zerbitzu hori kubritu behar du, eta kubritu ez den bitartean, aurrez aurre eukiko gaituzte, protestak egiten, eta hori, gero beste gauza bat komentatu duguna da gardentasun falta. Eta beek denbora guztien izaten dute, datua lortzea erresa dela, bide asko ongo dira, baina herritar bezala guretzako ez da bat ere erresa. Edo parlamentario baten bidez, baina ez da oso agila, ez dakit azkarra hori ez, eta orduan, eman digu bere korreo zuzena, Lore Bilbao, sailburuak, datuak lortzeko, eta ikusiko dugu edo ez, eta orokorrean beraie justifikatu indira alegintzen direla, hori dudan ez dut jartzen, baina arazo handia da eta imaginazio gehiago behar da, eta idea berririk ez ditugu ikusi. Bai, eta esan diogu, oso garbi dela, haiek langilea direla, eta haiek aurpegia ematen dutela, baina gure pentsatzen dugula, Osakidetzan struktura hori da gaizki dagoena. Momentu batean esan digutela, kurioso izan dela, ez dugula zikindu behar gabela Osakidetzaren izenean. Guten garenean manifestazioa eta ez dakizer, eta Osakidetzaren kontra ni izan diote. Ez, gu Osakidetza gara, gu nahi dugu Osakidetza ondo funtzionatzen, guretzako izan behar da publikoa eta euskalduna izatea, hortaz ari gara lan egiten, eta horretaz garraituko dugula. Haiek izaten dute, hobeto dutela, ikusten badugu, hobetzen ari dela, ni nahiago dut, kanpoan egon, mendian jun, hemen egotea baino ikusi behar dugula, baino bestela, jarraituko dugula protesta egiten. Baina da, Osakidetzaren alde ez haren kontra, zaintzeko zer dan gure osasun publikoa, gurea da, gure horretan. Eta bai, arrasa duzu, zurekin adotagoan, baina Eta gero soluzioa hobetzen ari dela, zendagileak behar dutela oporrak egon, se pueden poner enfermos. Haiek esaten dute gauz bat, baina gu kontrastatzen dugula batzutan hori ez da egia. Ez dute esaten, bekezurra esaten dutela, baina ez da egia. Hortaz egiten da. Bereziki azpimarratu nahi nun EAG-ko egoeretan, orain arte behintzat Donostialdekoa dala 340.000 biztanle hartatu behar duen zerbitzu bat okerrena dago.
beste Gipuzkoako beste esiekin alderatuta eta beste erkidegoko beste probintziakin alderatuta. Eta hori, ez dakit edo ospitala dagoelako, eta ahalegintzen diala, asteburutan eta hori, baina ikusi ditugu azken hilabete eta erdiko datuak, eta gau asko medikurik gabe daude. Gau asko egun osoak ere, baina batez ere gauetan medikurik gabe daude. Orduan, herritar bat hurbiltzen baldin bada zerbitzu horretara eta benetan larria baldin bada, erizain batekin topatuko da, eta ez da erizainaren lana. Ez da erizainaren lana. Behar bada, borondate honez egingo dute alduten guztia, baina beraiek ere Jesukriston apurua pasako dute behin da gero. Eta berdin zaio, tokatzen bazaizu Hernanin, bialduko zaituzte, medikoa dagoen tokira, edo zarautzea, edo bueltak ebiliko zea, edo bengotxea da, eta bengotxakoa gaixo jarri da, eta ez dago, eta horrela ezin da, herritarrak ezin gaituzte horrela ibili. Minimoa den zerbitzu batean, medikoa, asistentzia puntu bat balma dago, mediku batek egon. Hori garbi gelditu da. Maiatza hasieran bazauden utxune batzuk, baina horrekin eta baimenekin, eskubidea duten baimenekin eta hori, okertzen ari dela. Gero eta utxune dela. Eta borondate guztia bai, baina soluzio gutxi.